Soldata baten menpeko nabil, kate astunez lotuta. Zuk ere nere gisa dagoeneko ez daltzabiltza nekatuta. Galdu gaitezen biok batera, eskuetatik helduta. Eta harriz zozoru zaharretan, korrika oiukatu zozen. Nigan pentsatzen dudan unetan, zeinen zori ontsu naizen. Gustoa gaur dago karrerakin, urte hasiera izan da kilometro asko dira, 28 terdi inguru batea zait. Da, bukerago kalanbri egin da ibili naiz, baino ameta iristia lortu bet. Nahiko justu, baino esan etena, gustoa, bigarren postua lortuta. Parte zirkuitu aldau inda eta parte berria nahiko ondo zeon, lokatz askore ez, baino hemen bigarren ertxinalde inguru hortan da, lokatz asko zeon da kontuz jondorreko lekua. Da, jende asko zeon, animatzen bastarretan, zikaiaire eskerrak eman. Herriko karrera izan da, jende pila batek animau nau, eta familikoa ere bai. Alde batetik beste ibili zaizkit, animatzen, ez dakit zazpia puntutan ikusi naue, oso polita izan da.